Eibarrera etortzeko aukera indala urte dexente hasi izan. Bergaran egon torneo bat jolasten nire lagunekin, eta han zeuden beti bezala Ana eta Isaac, eta behaiek eta bertan zegoen Eibarren jolastezun jokalari baten bitartez, esan zidaten nahi banun Eibarrera etortzia jolastera, eta netako oso ilusionanti izan zen. Torneoa ere kriston ilusiakin jolasten nuen, eta gero hona etortzeko aukera izan nuen 15 urtekin. Eta etorri nintzanean eta egia zen guztiz diferentia da hemen topaune bana. Egisa da etorri nintzala, nintzen gaztiena, hori 15 urte, eta zegoen jendia hasiera baten bigarren taldiakin hasi nintzen. Orduan territorial mailan zegoen baita, eta hortik eta aste gutxi pasazian lehenengo taldera pasau zidatenerako, eta han ja bai ni gazteena nintzen, jende pila bat zegoen nire urteak doblatzen zizkiana, eta nik uste ni txiki-txikia ikusten nintzen, eta beste danak esperientzia batekin, eta futbolian ja urteak jokatuta. Eta holaxe hasi izan, pixkanaka taldean sartzen hasi nintzen, eta han hasi izan nire Eibarren esperientzia.